Zarie bakarrik? Bai, bi egun. Kaixo. Ai, ama, kalio, Kaixo. Amenengo zara bakarrik zu bi egun? Bi egun, bai. Gogor, bai. Ba, nire bai, bai. Zuzer? Erabaki ez du gelditzea zu? Bai. Ai, que guai, ai, ama. Norbaitekin Oitea, bai, kriston ilusia, bai, Que fuerte. Oa, pena emonditze, pena handia emonditze, nahi joatea, osea, Ja, bai, oso nire bai, egon gara, egonaz negarrez. honetara jutea nire bai, Ja. Baina... Aixi, nik uste nun zuek etzinatela... Ja. Kao, ni plantatzen nunez, bale, nor geldituko da eta norrez. Esaten nun, hauek fijo biak etxera. Galdu genuen, atxogo jokoa galdu genuen, beste guztiek aukeratu dabe nor gelditu eta nor joan. Ala, que fuerte. Eta, bueno, handau zegoen beste bikote bat, baina geratu da bakarrik neska. Ilargi itxen da berri batan beste Irland. Ah, bikote berri bat etorri da? Bai. Ui? Ba, gauzat gau kontatzen. Madre mia! Ez espero zenun, ba, honeak arriz... Ez nekien, diazki ez dakitzen ez itxoin. Ja. Ez que, ez nekien, oza, ni pentsaten eman hori, geratu den neskagaz batera egotean. Ah, bale. Horregatik, Ja. baina, karo, baina zuaz asko zobeto jate. Baiz bineena, kriston sorpresa izan da. Ba, joietin etorren unai joan dela, eta zubine ikusi danean izen da, ba, super ondo. Ba, ez ezken nik pentsaten eban, digo, a ber, esan diotu nairi. Gehatzen manatza hemen. Eroaten diate beste Irlara. Da hor, bakarrik dagoen bakarra ilargi da. Da ni pentsatu dut. Pues, etxera noa. Eta etxera noa ze... Ez daukat beragaz afinitate. Karo, horbe bai pentsetan digo, jo, eske gehatzen manaz. Horregaz ipintzen banaute, ba noa. Ez naze hongo posik, ez naze hongo gustura, da adibidez, beraren botua, ez dut ez da entxunerez, esan duena, así que berdin dozta. Ditxo, garbituko Kabain datoz berriz dudak. Zutan izerga, bikotea izango geha, elkartuko geha besten gana, ez, nik uste bai etxe. Bai? Ni idea, bai. Da posik, benetan esan dut zutez. Que guai, posten naiz. Gaur ego naiz, probatzen, aber zenbat indar neukan, aber roaindik, eta soka igotzen saiau naiz, igo dete, eta bueno, igo naiz, así que bueno, nikan,